Erraustegia bezalako proiektu batek hiru ondorio nagusi izango txula aztertu dira azken urteotan. Lehenik eta behin, mediku talde batek ikerketa bat egin du eta bertako emaitzetan ikus dezakegu heriotza tasa 113 joko dela, erraustegiak eragin efektua duen esparruan. Beste alde batetik, minbizia tasak 103,5 joko dira. Hortaz aparte, ingurumenantzako ere kalte oso larria sortuko du, izan botatzen dioksina eta kutsadura ke eran erreketan ondorioz, bertako baratza, bertako landaretan eta animalitan zehatuko da, itxatxiko dira, eta horre ere gure elikaduran, barnedian, produktutan, pozoiak sortuko du. Beste alde batetik, erraustea bezalako proiektu, makroproiektu batek, udalerriak 30 urtetako zorpetuko du eta Gipuzkoarrok ez gaude prest zorpe horrekin biharrezko estan proiektu batean ba zorpetutoteko 30 urte. Erraustegia proiektu bihurtu zenitikan ez duten ez informazio guztia eman, kontratuei buruz ez duten joiz jendeak eskatutako guztia eskaini, gauza asko ezkutatu dituzte. Horrez gain, EAJak egin du Urbasorrekin kontratu bat eta proiektu aurrera eraman du. Hori ere txikikeritza hartzen dugu. Eta azkenik aipatu beharra dago Ainhoa eta Iñaki H. Bilduko bi partaidek bere garaian proiektua atzera eta geldiarazi zuten eta gaur egun sekulako izuna jasotzen ari dira garai hartan egindakoagatik. Herri mobilizazioak zentrala dira, borroka hauek zehatzeko garaian, jarduteko garaian. Euskal Herrian ikusi duen bezala Lemoiz gelditu genunean, Leizaraneko autopista desbideratu zanean, ez dira lortu borrokatu gabe, herri mobilizazio gabe, eta biharrezko ikuste dut ezinbestekua holako proiektuak eta boterean dauden elitiei aurre egiteko, ba, herria altxatzea, herria zehatzea, mobilizatzea, eta hortaz gain, ezinbestekua baita ere, azpimarratzea azken ikasturte honetan, ondoan herri mobilizazioa garraustia eta beste gai askoren ingurun. Herria bere izentzun dadin, kaleak hartu eta kalean lan egitea eta jendearekin borrokan aritzea, ba, olako proiektuei aurriteko modu bakarra dela. Gipuzkoa biziklatzen ari da, herritarrak oso ondo ari dira biziklatzearekin, eta azkena erraustegiak ez denbora artean batean ez duzertarako balioko, eta zaborra kanpotik jarri beharko da, orduan, ba, proiektu bat da, denbora epertainean ez dula inungo zentzurik izango. Duguna dugu, ba, inguruko gazte eta ikasle eta denak etor daitezen gurekin erraustegiaren kontrako manifara, konturatu daitezen gazteok ere erraustegiaren aurka gaudela eta mobilizatuko gerala, eta irailaren 20 eta 21 Bilbon egingo den erraustegiei mundu mailako foroan ere asteburu hortan egingo da Zubietan iraultza txikien akanpada eta animatzen zaituztegu gurekin batera erraustegia gelditzera.